Bide honetan, egingo dugu 110. orrialdeko lehenengo ariketa. Hemen, ariketa guztia dira, bigarren mailako ekuazioak. Ekuazio horiek danak osorik daude. X karratu, X eta kasu honetan, egin behar duguna da formula aplika. Horretarako identifikatu behar ditugu bai A, bai B eta bai C. A zein da X karratuaz bidertzen dagoen zenbakia. Kasu honetan, A da bat. B da X-az bidertzen dagoena. Kasu honetan, -5. Eta C da solte dagoena da 6. Vale? Hasieran, hasteko identifikatzen igual komeni zaizue idaztea, A, B eta C zeintzu diren. Gero ja, normalean ez da beharrezkoa. Vale? Hemen gehi da, gehi 6. Formula aplikatzerakoan geratzen da. X berdin. Minus B, minus bost. Plus minus, hain batzuk esango zuen. Aldu ipini zuzenean gehi bost? Bai, klaro. B berbi. Minus bost, berbi. Gogoratu, minus bost hau parentesia segon birdala. Ipintzen bauzue minus eta bostari bakarrik berbi parentesis barik, engo zuen minus hogeta bostor eta txartu ongo da. Hor, plus hogeta bost emon behar dago. Ken lau, bider A bat dana eta bider C, bider 6. Zati, bi bider bat. Hau da, bost, plus minus, erro, hogeta bost, ken hogeta lau, zati bi. Hogeta bost ken hogeta lau da bat, erro bat da bat, beraz da. Alde batetik, bost gehi bat zati bi, eta bestetik, bost ken bat zati bi. Eta moten dago, bost gehi bat zati bi, da 6 zati bi, iru. Eta bost ken bat da lau zati bi, bi. Beraz, soluzioak dira X berdin iru, eta X berdin bi. B. B da BHX kuadro gehi 6X gehi bat berdin 0. Formula aplikatzeko, kasu honetan A da bederatzi, B da 6, bai? Eta C da bat. Orduan, X izango da minus B, minus 6, plus minus, erro. 6 berbi, ken lau aldiz, lau bider A, bider bederatzi, bider bat, zati, bi bider bederatzi. Eta horretan nau, minus 6, plus minus, 6 berbi, hogeta ma 6. Eta lau bider bederatzi, hogeta ma 6. Hogeta ma 6, hogeta ma 6, 0. Erro 0, 0. Zati, ama sortzi. Orduan, minus 6 gehi 0 eta minus 6 kin 0 bardin emoten dago. Minus 6 eta amazortzi da minus bateren. Kasu honetan, soluzioa bakarra da. Eta esaten da soluzio hori bikoitza dela. Minus 6 gehi 0 zati amazortzi minus bateren da, eta minus 6 ken 0 zati amazortzi bardin minus bateren da. Vale? Bueno, zeren kasuan. BHX kuadro ken 6X gehi bat. Zer emoten dau? Berriro, A da bederatzi, B da minus 6 eta C da bat. A bederatzi, B minus 6 eta C da bat. X geratzen da minus B, minus 6, plus minus, minus 6 berbi, ken lau bider A bederatzi eta bider C bat, zati bi bider bederatzi. Kasu honetan, minus 6, 6, plus minus, minus 6 berbi hogeta ma 6 eta ken hogeta ma 6 berriro 0, zati amazortzi. Hau da, kasu honetan emoten dau, bateren bakarrik, soluzio bakarra. Soluzio bikoitza, bai, aldugu zen. D. Bost X kuadro
ken zazpi x gehi iru berdin 0. A, kasunetan, bost, B, minus zazpi, eta C, iru. Formula aplikatzerakoan, x berdin, minus B, minus zazpi, plus minus, erro, minus zazpi berbi, ken lau, bider bost, bider iru, zati, bi bider bost. Eta moten dago, minus zazpi, zazpi, plus minus, erro, minus zazpi berbi, berrogeta bederatzi, ken, lau bider bost hogei, bider iru, irurogei. Zati amar. Hau da, x izango da, zazpi plus minus, erro, minus amaika, zati amar. Zer geratzen da ben? Ba, erro minus amaika ez dala zenbaki erreal bat. Hemen, ipini behar dugu, ekuazio honek ez duela soluzio errealik. Bai? Ez du soluzio errealik. Bale? Orain engo ditugu C, D, bueno, E, F, G eta H. Vale? Ja, ekuazio hauetan, nik ez dut ipineko zein dana esangot, baina ez dut idatiko hemen, bueno, bai idatiko, fuera. Hemen, A, B, B bost, eta C minus iru. Vale? Orduan, X, soluzioa izango da. Minus B, plus minus, B berbi, ken lau, bider A bi, eta bider C minus iru. Zati, bi bider A. Orduan, minus bost, plus minus, erro, bost berbi hogeta bost, minus bider minus plus, eta bi bider 6, iru 6, 6 bider hogeta lau. Bai? Zati lau. Hau da, minus bost, plus minus, hogeta bost gehi hogeta lau, berrogeta bederatzi, bererroa zazpi. Zati lau. Orduan kagu, minus bost gehi zazpi, zati lau, hau da, minus bost gehi zazpi bi, zati lau, bat biren, eta minus bost ken zazpi, zati lau, hau da, minus bost ken zazpi, minus amabi, zati lau, minus iru. Hori dira, ekuazio horren soluzioak. Orain F. F, 6x kuadro, ken bost x, gehi bat, berdin 0. X izango da. Minus B, minus bost. Bai? Plus minus, minus bost, B berbi, bai? Ken lau, bider A, bider 6, bider C, bider bat, zati, bi, bider A. Eta geratzen da, minus bider minus bost, vale? Plus minus, erro, minus bost, hogeta bost, ken 6 bider lau, hogeta lau, zati, amabi. Berdin, bost plus minus bat, zati amabi, eta geratzen da, bost gehi bat zati amabi, hau da, 6 zati amabi bat biren, edo bosken bat zati amabi, hau da, lau zati amabi, bat eren. Honek ere, bi soluzio ditu. G. X kuadro, ken iru x, gehi amabos, berdin 0. Kasu honetan, x-a izango da. Minus B, minus iru, bai? Plus minus, erro, B berbi, minus iru berbi, ken lau, bider bat, bidera, bider amabos C, zati, bi bidera, bider bat.
hemen gaitzen da, iru plus minus, erro, minus iru berbi bederatzi. Eta lau bider amabost, irurogei, ken irurogei. Zati bi. Bueno, erro barruan geratzen da minus berrogeta maika. Horrek esan nahi dau, erro barruan dagoena negatiboa geratzen denez, ekuazio honek ez du soluzio errealik. Amaitzeko ariketarekin, amaitzeko H. Bueno, ariketa honetan, ekuazio honetan, koefizienteak zifra martarrekin etortzen dira. Nahiz eta posible izan, balio horiekin 0,1 eta 0,2 formula aplikatu, eta ondo geratuko zen, nahiko inkomodo izaten da, zenbakia martarrekin eragitak egiten ibili. Orduan, ekuazioak guk alditugu modifikatu, baldin eta atalbiak alde bietan dagoena, horretan gauza bere egiten badu. Batzen badiegu biei kantitate bardina, kentzen badiegu biei kantitate bardina, edo bidertu edo zatitu biak zati zenbaki bardinarekin, bider zenbaki bardinarekin. Orduan, desagertarazteko zifra martarrak ekuazio osoa bidera mar aldugu egin. Eta geratuko zen, amar x karratu, ken x gehi bi berdin 0. Eta horren ja, azten gara aplikatzen formula. Vale? Eta esango zen, x berdin, minus b, minus minus bat, plus minus. Bat berbi, ken lau bider amar bider bi. Vale? Argi dago, erro barruan geratuko dena zenbaki negatibo bat, bi bider amar. Beia. B da minus bat, A da amar eta C da bi. Orduan, bat ken larogei, minus irurogeta emeretzi geratzen denez erro barruan, esango dugu, ez du soluzio errealik. Ekuazio honek ez du soluzio errealik.